Ondo da, eta inkestak estatu mailan bakarrik ez, lekuen lekuko inkestak ere egiten dira, eta Gipuzkoako Aldundiak Gipuzkoarren asmo eta kezkak aztertu ditu. Maribela Izarna eta Ondorio Nagusi bat behintzat hausia izan daiteke, ez dirudiela boto aldatzeko asmo handirik dagoenik. Ez, hemen Gipuzkoarren 76ak behin aitortzen du, abenduko hauteskundetan boto eman zion alderdi berberari emango diola botua ekaineko hauteskundetan ere. Gipuzkoako diputazioko gobernu berria eratu zenetik urtea betetzer den honetan, herritarren iritzia, hainbat gairen inguruan iritzia jakina izan du, eta baita ze kezka dituzten ere Gipuzkoarrek. Hala nola, langabezia eta egoera ekonomikoa dira Gipuzkoar gehienentzat arazo nagusia. Hala ere, gehientsuenentzat Espainiako egoera oro hartuta baino egoera hobean dago Gipuzkoa. Bigarren kezka nagusia aldearekin, hori ere esan behar da, baina zaborren kudeaketa. Oro har Gipuzkoarrak nahiko pozik daude diputazioa garraio publikoaren eta gizarte zerbitzuekin egiten ari den kudeaketarekin, baina hain zuzen ere krisia ez aurrera ez atzera ikusita, alegin berezi eskatzen diote diputazioari lurraldeko ekonomia suspertu dezan. Langabezia da Gipuzkoarren buruko minik handiena. Lanik eza eta krisi ekonomikoa. 10etik 7 dituzte arazo nagusitzat. Aldundiak bere egiten ditu kezka hauek. Eta ulertzen dugu gainera, oraindik ere herritarrek jarduera ekonomikoa bultzatzea eskatzen digutela, gehiago egitea gaina kasu honetan. Zaborren kudeaketa eta erraustegiaren gaia dira ondoren. Kontu honi, behin betiko aukera emango digula, konponbide emango digula eta hortan gaudela. Baina egia da, eta bat egiten dugu, oraindik ere, modu integral batean ez dagoela konponduta hondakinen kontua. Krisialdian ez aurrera esatzera gaudela uste du Gipuzkoan 10etik 6. Espainiaren aldean lurraldea hobeto dagoela uste dute gehienek Euskadiko gainontzekoen mailan. Politika kontuak ere galdetu ditu Aldundiaren inkestak. Nor nahi dute Gipuzkoarrek Espainiako hurrengo presidente? 28ak alduguren ordezkaria esan dute. Sozialista 9%. Lehendakari, Gipuzkoarren 27 nahiago du Urkullu, 16 Otegi. Baina galdera baten zein bestean, Gipuzkoarren erdiek ez dakitela diote.